gaua, leio zarratua. Lehenengo urkuldu ingu, garauna, gero horretara botateko. Lehen eskuz eitxezien honek, baina honepe makinia, lanerako da makinia. Duen garauna botakue errotara. Oine, handiuko zaturai, da hasiko da, errota arrisa, goikua bueltak emoten, egiai lotuta dauna. Hartuko daue, harri bizen artien garauna, da botako da urunen ja. Edo behintzat, hogei bat urte, zai gaua, paradis. Ikustu zue, hartu uruna zelan dauen ja, baina niko latza dau. Hau egan hauen dako ondo dau, baina noberen dako pasa hoi mierda, bai talu eiteko, da bai morokila, ero hartu eiteko. Gerrio finen, bida. Ostantzien aginak aportu ingolitzak ez, holako hartu uruna fine izeten da. Honek, erroti honek deko presia. Orduen beti eukitzen da, almazena moruen ez. Baina beste arroza batzu dauz, jarraizen errekatik sartzen dana. Orduen haren dako nik pentsetot, importantia dagoela guretako baino. Guretako bebai, ze udan nahiko honek ez etorten da ura, orduen beti behar izeten da uraldixa. Baina esatot, presia ez beti deko zu horre reserva bat, da guretako baino esatotzut jarraizen dauzenen dako importantia hau dela. Gaur egun gitxi, errotia gitxi biltzen da. Sarritxan erakusteko baino ez da, umiak etortzen di eskolateatik eta jakin jeizen uruna zelan egiten dan, haren dako beti eukitu jakin eskero nos dato zen, presia beteta goten da, da beti goten da ura. Beho, hau erreki hau txikisa izen arren, nik ezagutu nagoa zen bost errota ibiltzen. Ni baino zarragoa dinue zazpi errota egon ziela, elorzoko erreka ondira ura heldu orduko, zazpi errota eukia bazen honek. Baina gaur egun aldapen beste oso baten daue barrizteuta, udaletxea barrizteu ban, eta hau, da hemen inguruen nik ez dakit nun dauen. Arratixan entzut da dekot eta beste nun baitien bebai, baina oso gitxiak geratzen dira.